Kaixo denoi. Zer moduz gaude? Gaur, hasiko gera jardueraren bat egiten? Bai, baina jarduera egiten hasa horretik, gure gorputza egin behar dugu berotu. Eta hori izango da gure gaurko bideoan ikasiko duguna. Etortzen zea, gurekin kirola etxean egitera, primera. Bale, baina noiz egin behar dugu beroketa? Ba, beroketa bat ipat egin behar dugu egunaren hasieran egiten baldin badugu kirola. Bai? Hau da, justo esnatu eta kirola egiten hasi nahi baldin badugu, gorputza lanerako prestatu behar dugu. Hori da beroketaren helburua. Dena den, entrenatzen baldin badugu egunaren bukaeran, ez nago esaten ari ez dala beroketarik egin behar, baizik eta beroketa espezifikoa. Zergatik, gure gorputza egunean zehar ja mugitzen egon gehalako. Beraz, goizean entrenatzen baldin badugu, beroketa orokorra eta espezifikoa egingo genuke. Eta bukaeran, egunaren bukaeran entrenatzen baldin badugu, eta denborez baldin badaukagu, beroketa espezifikoarekin nahikoa izango da. Baina beti ere, beroketa egin bat dugu. Hasiko gara beroketa orokorra. Beroketa bat, bai, egin behar da beti zentzu berean. Hau da, goitik anasten baldin banaiz, goitik bera, biltzadura guztiak mugitu, eta beti gora egiten baldin badet, berdin, orduan, hasiko ginake, orkatilaki, ez, guainikan daude, behatzak. Orduan, nola berote ditzakegu behatzak, hartu eta borobilak ere. Honekin zer lortzen dugu askotan gure behatza, behatz potoloa, flexionatzen dala beraka eta hemen zolan kriston mine egiten du. Hoi da, behatzaren flexio gila tenso jartzen dala eta mina sortzen diguna. Eta flexorgila nondik handator? Egia esan, goitik handator. Bale? Baina hori egitatu dezakegu borobilak egiten baldin baditugu. Bai, alde batera, bestera, ondo luzatu eta flexionatu. Bestean garekin. Beldurre gabe, eman hor, gogor. Bueno, aprobetsatu dezakegu orain eserita gaudela, gure orkatila mugitzea. Alde batera, bestera, ondo flexionatu. Ben, orain bestea. Zutik ere egin dezakegu, eta uzten baldin badugu gorputzaren pisua oinaren gainean hobeto. Bai, hor. Eta bestea. Puntetan. Modu honetan ere behatzak luzatzen dira eta bere beratzen dira. Bale, orain bi oinak elkartuta jartzen ditugu eskuak bela honen gainean eta hasiko gara borobilak egiten, alde batera eta bestera. Baita ere egin dezakegu belaunak separatzen, bai aurreraka eta bai barruraka. Kanpora. Ba. Hankak irekitzen ditugu, eskuak aldaka eta borobilak. Osundo. Ben, alde batera eta bestera. Eta aurrera. Uti horra rebote gutxe batzuk, suabe. Bale, ireki pixar gehiago, eta behin hau. Eta rotazioak. Saiatu
Soak eramaten ongo atzera. Bale, bi besoak egin ditzakegu batera aurreraka, edo batekin, eta gero bestearekin. Zera. Eta bestearekin. Batera. Bale, pixka eta alboz. Horrela ere, enborra, mugitzen dugu. Gutzen gara gero eta gehiago giratzen. Bale. Lepoa berotzeko, ez egun nahi zera maten goraino. Bale, gogoratu zerbikalako oso oso sentikorrak direla eta lesionatu ditzakegula. Beraz, beraino nahi dugu guztia, behiratu pikin bat eta luzatu. Bera nahi zuten guztia, arazo gabe. Bai? Hore, abaietz. Ez? Hemen alboetara ez daukagu arazorik. Bena, eta berdin, zaindu, borobilak, hori da, mugitu burua soe soabe, zora bioa eman baitezake. Eta beste. Uste ez dute bukatu egula? Ez, ukonoak, eskumuturrak eta atzak gelditzen zaizkigu. Beraz, kasu honetan esku bat jarriko dugu kurbaren azpian eta hor boro bilak egingo ditugu. Venga, beste aldera. Guazen bestearekin. Bale, atzak hartu eta eskumoturra. Hauxe. Ondo eraman bera. Eta baita ere ondo hor atzera. Batipat esgintzak eukitzen dezuten hoi, seme abre la muñeka hoi esaten dana. Ondo berotu behar da. Atzak. Irekita itxi. Bum! Da listo. Hau da, beroketa orokor bat. Beroketa espezifikoa izango zen, egingo dugun jarduerarekin loturiko mugimenduak. Demagun egingo dugula igeriketa. Ba, igeriketa egiteko egingo genuke. Uretan bertan, igeri egin. Bai, hasiko ginak suabe-suabe eta gero entrenamenduen ritmoa hartuko genuke. Korrika egin behar baldin badugu, hasiko ginak oinez, pixkat, eta gutxinaka joango ginak erritmoa igotzen. Arrauna egiten baldin badugu, hor arraun intentsitate bajuan eta gero erritmoa igotzen. Bale? Hoxe da dena, espero dut behintzat pauta batzuk eman izana, gustora egon izana, eta orain, jun kirola etxetik kalera praktikatzera. Venga ba, osot ekipo!